Euskerak batasuna behartzuela iristen zion Ametzagak. Urte batzuk geroago sortuko zen euskera batuaren ideia nolabait bazuen bere buruan. Eta euskara bakarrari euskara osotua deitzen zion. Eta Koldok esan digun bezala bai Gipuzkera oinarri hartzen zuen hizkera bat baliatu zuen bere idazlanetan. Gipuzkeran oinarritu, baina beste hainbat euskalkitako hitzaketare hitzekin aberazten zuen hizkera. Arrotza zuerta dakiguken hiztegi ugari topa dezakegu bere lanean, baina maisuki euskeratutako antzezlan hau nolabait ere esango nuke irakurleari irakurketa aktiboa eskatze diola Ametzagak. Dena den, ingelesezko testua bizia eta umoretsua da, eta nik uste oso ondo asmatu zuela Bingen Ametzagak berak ere euskeraz testu hori ahalik eta bizien eman. Liburu hontarako Ametzagak idatziriko eskuizkribua ahalik eta gutxien moldatu nahi izan dugu. Moldaketa txiki batzuk txertatu bai, gaur egungo moldeetara ekartzeko, baina ahalik eta gutxien ikutzen saiatu gera bai.